Hasiera emango dieu, jakin da UEUk eta Usurbilgo udalak antolatutako jardunaldi honen bigarren egunai, eta hasteko Garikoitz goikoetxea daukagu, Garikoitz goikoetxea heldua indarra, 2040an 51 urte izango ditu. Guaintzen bazkeun ez esateatik. UEMako teknikaria da bea, udal euskaldunen mankomunitatekoa, aurretik urte luzez berriako kazetaria izan zen, eta beti gizarte eta batez ere euskaren inguruko gai ezaitua batez ere, soziolinguista da beraz, eta Aleka bilduman euskara irabazteko bidean liburua idatzizun, duela urte batzuk, eta pixkat ikuspegi hortatik, edo euskara 2040an nola egon daiteken edo gako batzuk eman ditzan, gonbidatu dugu gaurkoan hitzeitia. Beraz, 10 alde arte edo abisatuko bai. Bueno, egunon guztioi, talenik eta bain eskerrik asko, bai jakini, bai Udako Euskal Unibertsitateari eta bai Usurbilgo udalari, gaur hemen egoteko gonbidapena egin izanagatik. Atzoko saio emankorren ondoren gaur euskeraren inguruko saioak izango ditugu, bai oain nerea eta bai gero itxasok egingo duna, baina bai nahiko nuke gaurko saio nere aurkezpen hontan atzoko edukiak ere gogoan izatea. Batez ere lurraldearen gainean dauzkagun aldaketak, biztanlerian aldaketak, zaintzarenak, ze guztiek gurutzatzen dute hizkuntzak izango duen bilakaera ere. Beraz, gaurkoa nolabait ulertu atzokoaren jarraipen moduan, atzokoa gabe ezin delako ulertu euskararen gainean ze aldaketa ari den gertatzen, eta 2040ra begira ere ze aldaketa gerta daitezken. Atzoko saioetan utopiari buruz hitz egin zen asko, gaur nik ez dut una utopiarik ekarri, gehiago saiatu naiz egungo errealitatetik abiatuta deskripzio bat edo 2040rako norabide bat marrazten, jakinda horrek ze arrisku daukan atzo Loreak berak aipatu zuena, bai, legitimatzearen arrisku hori badagoela aitortuta ere. Baina uste dut hizkuntzaren evoluzioaren azterketa bat egiterakoan normalean joerak aldatze ez dela momentu batetik besterakoa izaten, eta nolabait norabide batzuk, tendentzie batzuk gaur egun ikusten direnak 2040ra begira mantentzeko aukera deixentekoa daukagula, kasu batzuetan zorionez eta beste kasu batzuetan zoritxarrez. Egiturari dagokionez, 3 ataletan edo egitutatuko du saioa, lehenik eta behin ze bidetan goazen, alegia gaur egun eta 2040ra begira jarrita ze tendentzie edo joera nagusi ikusten diren. Bestetik labur-labur 2040an zer, eginda dauden prospekzioetan oinarrituta zer izan dezakegun 2040an, eta azkenik 2040an izan ditzakegun aldaketa horiek begira ze gako importante edo ikusten ditudan hori aurkeztu nahiko nizueke. Tira, lehenik eta beraz, ze bidetan goazen, 2040 hor lainopean dugula, ze bidetan goazen. Tira, esango nuke azken urte hauetan euskeraren biziberritze prozesu honetan egin dugun apusturik nagusiena, apustu bat izan baldin bada euskeraren ezagutzarena dela, alegia gure apustua izan da, herritarrek euskera ikas dezatela, bai? Jakin dezatela euskeraz. Eta horrek emaitza bat eman du, bai? Handiagoa ala txikiagoa emaitza bat eman du. Hor daukazue, urtero aipatzen den datu on edo importante bat, bai? 750.000 herritar baino gehiago dira, 16 urte baino gehiagokoak aintzat hartuta, Euskal Herrian euskeraz dakitenak, bai? Euskal Herritarren 28%. Ikusi hor, 1981tik, lehenengo inkesta soziolinguistiko egin zenetik, 25 urteko tarte horretan, gutxi asko 225.000 lagunek ikasi dute euskera, beraz, euskaldunen kopuru 142 areagotu da, gizarte oso hartuta 122tik 128ra pasa gara. Hau, euskeraren ezagutzari dagokion datua da, bai? Datu horiek beraiek zer esaten digute ordea? Oraindik Euskal Herritar gehienek ez dute euskera ulertu ere egiten, bai? Gero eta gutxiago dira, 81an 10 biztanletik 7 diren euskera ulertu ere egiten ez zutenak, 2016ko azken datuen arabera, erdiak pasatxo dira, bai, 155. Beraz, euskeraz dakitenak, hor urdinez dauzkazuen horiek hazi dira 6 puntu, eta gehiago zein hazi dira, erdian dagoen franjori, bai, hor gorriz daukazuen franjori, bai, bikoiztu eginda, ia elebidunen portzentajea. Ia elebidunak zein dira, bai, euskera ulertu bai, baina hitz egiteko gai ez direnak.
Beraz, ezagutzan aurrera egin dugu, esango nuke batez ere ulermenean egin dugu aurrera. Bai? Saiatuko naiz nire aurkezpen honetan bereizten ezagutza eta gaitasuna. Gauza bada euskara jakitea eta beste bada euskaraz hitz egiteko ze gaitasun daukagun. Beraz, aurrera batez ere honen egin dugu ezagutzan eta batez ere ulermenean. Bai? Hor 8 ziren ia euskaldunak edo euskara ulertu bai, baina hitz egiteko gai ez zirenak, 2016an 16, bai, bikoiztu eginda hoien presentzia. Beraz, bereiz izagun euskara gaitasuna eta euskara ezagutza. Hemen, ekarri duen planteamentua, oraintxu Iñaki Jurrebaso EHUko irakasleak egindako planteamentu bada, horri tiraka osatutako eskema bada. Eskema hontan dauzkagu alderatuta euskararen ezagutza eta euskaraz egiteko erraztasuna. Nolabait ulerturik kontinuum badela. Alegia, nik euskaraz jakin dezaket, baina nire jakite maila horren barruan izan dezaket gaitasun handiagoa ala txikiagoa, erraztasun handiagoa ala erraztasun txikiagoa. 2016an eskema nagusi hau da, bai, 155, hor ezkerraldetik eskuinera joango gara, bai, ezkerraldean dauzkagu erdaldun elebakarrak, euskara ulertu ere egiten ez dutenak, populazioaren gehiengoa, 155. Ondoren daukagu bigarren multzo bat, 116, erdaldun hartzaileak direnak euskara ulertu bai, baina hitz egiteko gaitasunik ez daukatenak. Eta ja behin hirugarrenetik aurrera azaltzen zaizkigu euskaraz dakiten herritarrak eta hor banatu egingo ditugu hoien erraztasun erlatiboaren arabera, bai? Erdal elebidunen multzoa da, euskaldunen artean nagusia, populazioaren 13%, hoiek euskaraz hitz egiteko gaitasuna badaukate, baina hobeto moldatzen dira gaztelaniaz edo ingelesez, eta hori da euskaldunen artean gehien ageri den soslaia. Ondoren elebidun orekatuak izango genituzke, 8%rekin, hoiek herritar horiek esaten dute euskaraz bezala erderaz hitz egiteko gaitasuna antzekoa daukatela. Eta 7% izango genituzke euskal elebidunak. Alegia, euskaraz errazago edo erosoago egiten dutenak, gaztelaniaz edo frantsesez baino. Eta euskaldun elebakarrak, ja 2016ko inkesta soziolinguistikoan desagertuta daudenak. Momentu honetan 16 urtetik gora salbuespena da euskaraz hitz egiteko gaitasuna eduki, baino euskaraz edo gaztelaniaz hitz egiteko gaitasunik ez daukaten herritarren 100%. Ikus dezagun, zein izan den bakoitzaren evoluzio 25 urte hauetan. Aipatu dugu euskararen ezagutzak nabarmen egin duela gora, batez ere ulermenak egin duela gora, eta ikus dezagun berriz ezkerretik eskuinera joan da, zein izan den bilakaera, bai? Urdinez daukazue 81ko datua, gorriz 2016koa. Erdaldun elebakarrena, aipatu dugu bezala, 15 puntu jetxi da, euskaraz ulertu ere egiten ez dutenen 100%, igo direnak zein dira, horren segidakoak. Bai? Bikoiztu egin esan dugunez, erdaldun hartzaien edo euskara ulertu egiten dutenen 100%, eta euskaldunen kasuan zerra zira batez ere, erdal elebidunak. Alegia, euskaraz jakin bai, baina frantsesez edo gaztelaniaz hobeto moldatzen diren euskaldunen 100%. Neurri txikiago batean hasi da elebidun orekatuen 100% ere, 6tik 8ra, 2 puntu egingo dugura, euskal elebidunena da gutxien azten den euskaldun soslaia, bai? 7tik 7 erdira, bai? Puntu erdiko igoera bat izan da. Eta euskaldun elebakarrak 1981an bagenituen, oso gutxi, 1 bat, 2016an, hoiek desagertu dira. Beraz, ezagutzak eta ulermenak aurrera egin dute, beste gauza bada, euskaldunen soslaia beraien gaitasunaren eta errazasunaren arabera aztertuta, zenbateko evoluzioa izan dugun 25 urte hauetan. Hobeto ikus dezagun multzokatu egingo ditugu, bai? Hor, urdineko itzal horretatik kanpo dauzkagu erdaldun elebakarrak, euskara ulertu egiten ez dutenak, baina galde batera utziko ditugu oraingoz. Daukagu populazioaren 45% beraz euskara ulertzeko gai dena. Daukagu populazioaren 28% euskaraz hitz egiteko gaitasuna daukana, eta populazioaren 7% euskara hizkuntza erosoena duena. Alegia, errazen moldatzen den hizkuntza euskara duena. Konpara dezagun, 1981arekin. 25 urtean ze gertatu da. Euskara ulertzeko gai den populazioa 15 puntu hazi da. Euskara hitz egiteko gaitasuna duen populazioa 6 puntu porzentual hazi da, baina euskara errazago egiten duen populazioa ez da hazi, bai? Euskal elebidunek puntu erdi gora egin dute, baina euskaldun elebakarrak eta haiek noski euskaraz errazago egiten dute beste hizkuntzetan baino ez dakitelako beste hizkuntzarik, horiek desagertu egin dira, beraz hor evoluziorik ez dago. Euskaraz errazago egiten duen populazio gehiago ez daukagu 25 urtean, naiz eta euskaraz dakien jende gehiago daukagun. Beraz uste dut aldagai hori eta datuei begiratzeko modu hau Iñaki Jurrebasok planteatu diguna eta Aritirak hemen osatu duguna, uste dut oso importantea dela gertatzen ari zaigun bilakaeraren lehenengo zantzu bat hartzeko.
Aipatu dugu euskararen ezagutzak gora egin duela, eta gora egitearen arrazoi nagusia belaunaldi berriak izan dira, eskola izan da arrazoi nagusia, eta askotan aipatu da Euskal Herrian momentu honetan 25 urtetik berako herritar gehienek badakite euskeraz. Beste kontua da, ze gaitasun eta ze errazasun daukaten euskeraz egiteko. Beraz, azter dezagun hori. Hemen daukazue, euskeraz dakitenen eunekoa adinaren arabera, bai? Zenbat eta ezkerrerago gazteagoak, zenbat eta eskuinerago adinekoagoak. Hemen ikusten da evoluzioa nolakoa den. 75 urtetik gora, 120 dakite euskera, 25 urtetik 16 urte bitarte 155. Beraz, bikoiztu baino gehiago eginda, euskeraz dakitenen eunekoa hartu adinekoenen zatia eta hartu inkestako gazteenen zatia. Segurenik datozen urteetan, 2021 batean egin den inkesta soziolinguistikoan 155 horrek beste koska bat egingo du gora. Bai? 2016an 10-16 urte bitarte zeuzkaten herritarrak sartuko direlako inkestan lehenengo aldiz, eta hor beste koska bat egingo du gora. Ikus dezagun ordea, zein izan den euskeraz errazago moldatzen diren euskaldunen evoluzioa adintalde bakoitzean. Eta hor ez dago horrelako igoerarik. Hemen pasatzen ginen 20tik 55era euskararen ezagutzan, aldiz, euskaraz hobeto moldatzen diren herritaren evoluzioa 9tik 13ra igo da. Hazi da noski, eta hori albiste ona da, euskaraz hobeto moldatzen den populazio multzorik handiena belaunaldi berrien artean daukagulako, hori noski albiste ona da, baina igoera ez da, nolabait ezagutza datuek esaten digutenaren adinakoa. Eta erabileraren azpian dauden faktoren artean, faktore importanteenetakoa erraztasunarena da. Aurreko batean aditu bati entzuten nion, eta asko gustatu zitzaidan, Gozon Garatek esaten omen zuen, pilotari batek eskuina baldin bada, alden guztietan eskuinaz joko duela pelota, eta beste aukerarik ez daukanean joko duela ezkerrarekin. Uste dut, hizkuntzarekin ere, nahiko antzera gertatzen dela. Bada beste faktore bat, hizkuntzaren erabileran giltzarria dena, eta da inguruarena. Alegia, nik izan dezaket hizkuntza batean erraztasuna handiagoa bestean baina behar dut zenekin hitz egin. Behar dut inguru bat, inguruak berak nire erabilera baldintzatuko duelako. Ikus ezagun horre ze gertatu zaigun, 25 urtean, zen norabidetan goazen, praktikan, bai? 1981ko datuak hartzen baldin baditugu gune soziolinguistikoen arabera, gune soziolinguistikoak dira praktikan hartu udalerri guztiak eta ikusi udalerri bakoitzean zenbatekoa den euskaldunen eunekoa, usurbil esate baterako 3. gunean kokatuko den duke, euskaldunak 50-80 bitarte diren herriak dira, 3. gunekoak. 81an euskaldun gehienak bizi ziren usurbilen tipologiako herrietan edo euskaldun nagoetan. 3. eta 4. gune soziolinguistikoan, bai? Euskaldunen 60 bizi zen inguru hortan. 2016an zer gertatu zaigu? Euskaldun gehienak ez dira bizi 3. eta 4. gune soziolinguistikoan, baizik eta 1. eta 2. gune soziolinguistikoetan. Hemen, ez dut uste hau datu negatiboa denik, uste dudala bi aldeko txanpon bat. Batetik datu positiboa da zergatik 1. eta 2. gune soziolinguistikoetan euskeraz dakien jende gehiago daukagulako. Alegia, Bilbon, Gasteizen, Iruñean, euskeraz dakien gero eta jende gehiago daukagu, batez ere gazteak. Zein da erabilerari begira sortzen zaigun gainditu beharreko koska? Gazte hoien ingurua ez da euskalduna. Kalera ateratzen direnean, herritar gehienek ez dakite euskeraz. Eta are gehiago esango nuke, lehenago aipatu dugun erraztasunaren eta gaitasunaren faktorea konbinatu egiten da inguruaren faktorearekin kasu askotan. Usurbilen dauzkagun euskaldun gehienek euskeraz egiten dute gaztelaniaz bezain eroso edo erosoago. Bilbon dauzkagun euskaldun gehienek gaztelaniaz askoz erosoago egiten dute euskeraz baino. Beraz, dira bi faktore elkar gurutzatzen direnak, bai? Erraztasunarena, gaitasunarena eta inguruarena. Hori datuek oso argi adierazten digute, eta biek, noski, erabilera erabat baldintzatzen dute. Eta norabide honetan azkeneko erpina, eta hau ere askotan 2. mailakotzat hartzen da, eta uste dut garrantzia handia eman behar diogula, jarreren kontua, bai? Euskerarekiko jarrera eta euskerarekiko interesa. Inkesta soziolinguistikoan aldiro jasotzen den datua da hau, eta badago ezaugarri jakin bat hizkuntzarekiko edo euskerarekiko jarrera markatzen duena, bai? Eta hori da, euskalduna izatea, alegia, euskeraz jakin ala ez jakin, euskaldunen jarrera askoz hobea da, euskera ez dakitenena baino. Horretan, ados. Baina euskaldunen jarrera ari da aldatzen. Ikusi dugun bezala euskaldunen ezaugarriak nola ari diren aldatzen, hori ikusita ari da jarrera aldatzen. Tira, datuek esaten digute, baietz. Hau, inkesta soziolinguistikotik egindako ustiaketa bada,
hartu euskaldunak bakarrik eta ikusi adinaren arabera euskara sustatzeari buruzko jarrera nolakoa den. Hemen diferentzia ez da handia, baina ikusten duzu bezala belaunaldi berrietan aldekotasuna txikiagoa da. Kontutan izan behar dugu euskaldunen perfila ere desberdina dela, bai? Hemen azkeneko eskuineko barran dauden euskaldunen perfila bat da. Kasu horretan gehienek etxean jaso dute hizkuntza, bere lehenengo hizkuntza da eta bar, bai? 25 urtetik bera gehienek ez dute euskara etxean jaso. Beraz, euskaldun horien hizkuntza biografia, hizkuntza ezaugarriak desberdinak dira. Beraz, sustatzeari buruzko jarreran hor badago diferentziatxo bat, diferentzia handiagoa non dago interesean. Euskararekiko interesari buruz galdetzen denan inkesta soziolinguistikoan ikusi zenolako saltoa dagoen 25 urtetik gorako euskaldunen eta 25 urtetik berako euskaldunen artean. 25 urtetik bera, bai, interes handia edo nahiko handia azaltzen duten euskaldunen ehunekoa ez da erdira iristen. Beraz, uste dut hemen ere 2040ari begira, 2040an hauek ere izango dutelako beste adin bat, nik bakarrik ez, izango dute beste adin bat hauek ere, bai? Eta beraz ikusi beharko dugu euskararekiko interesean, euskarari buruz daukaten iruditeria horretan ze evoluzio gertatzen den hemendik eta 2040ra. Beraz, 3 faktore hauek oso kontutan izan barritugunak datozen urteetako norabidea markatzeko, bai, gaitasuna eta erraztasuna, ingurua eta euskararekiko jarrera, euskararekiko interesa, nahi duzu euskararekiko atxikimendua. Euskal Herriko inkesta soziolinguistikoan ez da galdetzen atxikimenduari buruz, Kataluniako inkestan bai galdetzen da atxikimenduari buruz, eta galdera oso simple batekin. Zure hizkuntza zein da? Osea, zu jakin ditzakezu hizkuntza bat baino gehiago, Katalunian galdetzen da zein da zure hizkuntza, zure atxikimendu hizkuntza zein da? Seguru asko Euskal Herrian hau galdetuko bagenu, ikusiko genuke nola bereizten den gero eta gehiago euskararen ezagutza atxikimendutik. Alegia, gauza bada euskara jakitea, beste bada zure hizkuntza, zure eguneroko hizkuntza euskara izatea. Eta hor, diferentzia hori, datuek hori argudiatzeko bidea ematen dute, diferentzia hori gerota handiagoa da, eta esango nuke datozen urteetan ere gerota handiagoa izango dela. Euskararen ezagutzaren eta erabileraren artean aldea ere gerota handiagoa izango den bezala, bai? Beraz, ikusi ditugun faktore horiekin guztiekin ez da harritzekoa erabileran daukagun emaitza izatea, eta emaitza hemen zaudeten guztiok badakizu, geldialdi batean gaude. Kale neurketa oraintsu aurkeztu da, eta esango nuke, lasaitu ederra ere hartu dugula, ikusita ez dela emaitza jetxi behintzat, mantendu egin dugula, bai? 12,6an gaude, ikusten duzen bezala, hemen marra ez da asko mugitzen. Etxeko erabileran, 81ko datuetan gaude. 12,6. Lehenengo inkesta soziolinguistikoa eman zenean, datu hori bera eman zuen. Bai? Askotan datu hauek ikusten ditugunean, jobera izaten dugu gure buruari bizkarrekoak emateko, esan ez gaizki ari garela eta zerbait gaizki egiten ari garela, uste dut datuen azterketa pausatuagoa egiteak erakusten digula daukagula. Alegia, ulertzekoa dela, euskararen erabileran, aurrera pauso handiagorik ez ematea, dauzkagun egiturazko baldintzek, azkenan horretara ematen gaituztelako, bai? Beraz zen norabidetan goazen, horixe, hiru erpin horietan oinarrituta, bai? Eta 2040an zer? Hemen uste dut kontutan izan behar dugula, batetik atzo lehenbiziko saioan Imanolek azaldu zigun perspektiba edo etorkizunera begira izango ditugun aldaketak. Hor uste dut, 3 ezaugarri nagusi aipatu behar direla, datozen urtetan izango ditugun biztanleria aldaketa horiekin lotuta. Batetik, gure biztanleria hazkundearen oinarrian migrazioak izango dira, eta horrek nahita nahi ez hizkuntzan eragin bat izango du. Bigarrenik sartze tasa areagotu egingo da, adineko gehiago izango ditugu, eta hori atzo nabarmendu zen bezala ez da gauza txarra, gertatu egingo den gauza bada, eta alde positibo bat ere badu. Eta hirugarrenik, jaiotza kopuruari dagokionez, jaiotza kopurua ez da gehiago jetxiko migratzaien ekarpenari esker. Eta hori hizkuntzaren betaurrekoekin ere uste dut, aztertu behar dugula, orain datu batzuk hartuko ditugu, baina hor aldaketa handia ari zaigu gertatzen, da horrengo urtetan aldaketa are handiagoa gertatuko zaigula esango nuke. Tira, 2040an zer, perspektiba ez dut nik egin, enaizelako ausartu ni egitera, baizik eta ekarri dut, Eusko Jaurlaritzak 2016an egin zuen reklus ereduan oinarrituta perspektiba bat Euskal Autonomia Erkidegorako, 2026a helburu gisa jarrita, ikusteko zenbatekoa izango den euskararen ezagutza Euskal Autonomia Erkidegoan, eta lehen hizkuntzari dagokionez zein izango den gutxi asko euskaldunen soslaia. Proiekzio hortan oinarrituta Euskal Herrirako hurbilpen bat egin dut, ikusten duzen bezala oso kolore lausoz jarri dut, nabardurak asko egin martzaizkiolako, goazen tendentzian eta dauzkagun perspektibetan oinarrituta esan genezakeena zer da gutxi asko, bai?
aurreko 20 urteetan igo dena, baino askoz gehiago ez dela igoko euskararen ezagutza, hemendik eta 2036ra, nahi duzu, jarri 2040ra, bai? Euskal Herritarren herenak pasatxo izango lirateke, euskaldunak ezagutzari dagokionez. Alegia, euskaraz hitz egiteko gaitasuna izango luketenak. Aipatu dugun bezala hemen ezagutzari buruz ari gara, beste kontua da gaitasuna. Eta datuek esaten diguten horretan oinarrituta, aurreikuspen lasaia izan daiteke, 135 euskaraz dakien populazioaren 135 horretatik gehienak hobeto moldatuko direla euskara ez beste hizkuntza batzuetan, gehienek euskara ez dutela lehen hizkuntza izango, baizik eta etxean beste hizkuntza jaso ondoren eskolan ikasiko dutela euskara, eta ingurua naiz eta orain baino euskaldunagoa izan, askok ez dutela izango familia, inguru, kale euskaldun bat. Beraz, proiekzioa nolabait esan da zenbaki handietan hori izango litzateke. Hala ere, ez nuke zenbakietan sartu nahi, eta gehiago jo nahi nuke gako garrantzitsu iruditzen zaizkidan batzuetara, zenbakietatik arago ustut 2040ra begira, eta batez ere, atzo Imanolek aipatzen zigun ekiteari begira, badauzkagulako lantegi importante batzuk, eta horietako batzuk nabarmendu nahiko nituzke bai. Batetik, eta uste dut, hau askotan behar adinako garrantziarekin ez dugula tratatzen euskararen transmisioa. Askotan emantzat jotzen delako, eta kasu askotan hala da, alegia, euskaraz dakienak euskara transmititzen die bere seme alabai. Ados, datuek ere hori esaten digute, baina euskaldunen soslaia aldatzen ari den honetan, transmisio ere aldatzen ari da, datuek nahiko argi azaltzen digute. Hau inkesta soziolinguistikoko datua da, Euskal Herri osoari dagokiona, eta hemen jarri dizuet, 2016an, 2000 urtetik aurrera, jaiotako umeak dituzten gurasoek nola jokatu duten hizkuntza transmisioari dagokionez. Eta hor ikusten duzuen bezala, kolore franja goraberatsuak daude, transmisioan izaten ari den aldaketaren seinale, bai? Ezkerretik eskuinera joango gara hemen ere, ezkerrean dauzkagu nolabait, euskara transmititzeko egoerarik onena duten guraso bikoteak, bai? Biak euskaldunak dira, eta biek lehen hizkuntza euskara dute. Alegia, etxean euskara jaso zuten, eta euskara transmititzen dute. Kasu horretan, euskararen transmisioa 100% bermatua dago. Bai? Kasu gehienetan euskara bakarrik transmititzen da, eta kasu txiki batean, 7 batean, gaztelania edo frantsesarekin batera transmititzen da euskara. Gurasoen soslaia aldatuz doan eran, transmisioa aldatuz doa. Bai? Urrengo bigarren zutabean dauzkazuenak dira, bi gurasoak euskaldunak dira kasu horretan ere, baina batek lehen hizkuntza euskara du, alegia etxean euskara jaso du, besteak ez du euskara jaso, eta beste nunbait ikasi du euskara. Hor ere, euskararen transmisioa bermatua dago, kasu gehienetan, baina euskara hutsezko transmisioa ikusi nola jaisten den, 183tik 170era jaisten da, bi gurasoak euskaldunak izan da ere. Laurden batek euskara eta gaztelania frantsesa biak aldi berean transmititzen ditu, 106 baten kasuan transmisio hori galdu egiten da. Hirugarren zutaberagoa zen, kasu horretan ere biak euskaldunak dira, baina biek lehen hizkuntza ez dute euskara, alegia ez dute biek euskara etxean ikasi. Eta tipologia hau gerota zabalduago dago gure gazteen artean. Beraz, uste dut, tipologia honi arreta handia jarri behar digula. Zer gertatzen da tipologia horretan? Gehienek euskara transmititzen dute, 180 euskara transmititzen dute. 80 hori nola banatzen da, bai? 154 euskara soilik transmititzen du, eta hor, datu importante hori irabazi badelako, alegia, euskara etxean jaso etzuten guraso euskaldunen artean, 154 euskara bakarrik transmititzeko autu egiten dute, datu importantea da hori. Aldi berean, 156 transmititzen dute euskara gaztelaniarekin edo frantsesarekin batera, eta bostetik baten kasuan transmisio hori moztu egiten da. Alegia, bi gurasoek badakite euskeraz, baina transmisio hori moztu egiten da. Hori oso lotua dago lehen aipatu ditugun faktoreekin. Alegia, guraso horiek euskeraz badakite, baina zenbateko gaitasuna daukate euskeraz egiteko. Ze hizkuntza ohitura dauzkate, elkarren artean nola egiten dute. Horrek asko markatzen du etxeko transmisio hori. Eskuinera goazen eran, laugarrenean ja guraso bakarra da euskalduna, eta hor euskara hutsezko transmisioa ja ez da bideragarri egiten, zergatik gurasoetako batek ez duelako euskara ulertzen. Beraz hor, gertatzen den transmisioa zein da, kasu gehienetan euskara transmititzen da, gaztelaniarekin edo frantsesarekin batera, 183, bai? 117 ez dute euskara transmititzen. Eta guraso bakarra denean euskalduna eta ark lehen hizkuntza euskara ez duenean, erdi eta erdi, bai? Erdiek gaztelania edo frantsesarekin batera transmititzen dute euskara, beste erdietan transmisiorik ez da gertatzen.
Uste dut, transmisioaren datu hauetan arreta handia jarri behar dugula, kontuan izan da, zein izango den, hemendik eta 2040 arte guraso izango diren Euskaldunen perfila, bai? Eta izango dira, zorionez, ezkerrekoak izango dira, alegia bi hizkuntza, biak Euskaldunak izan eta lehen hizkuntza euskera dutenak, baina sartzen zaizkigu tartean, 3. zutabekoak, 4. zutabekoak, 5. zutabekoak ere bai? Ez da zerbait txarra, zerbait ona da, zergatik, hemen 6. zutabe bat jarri beharko genuke. Eta da, bi gurasoak erdaldunak, bai, hor ez dago euskeraren transmisiorik, bai? Jarreren transmisio egon daiteke, baina hizkuntza gaitasunaren ezagutzaren transmisiorik ez dago. Beraz, nolabait, 6. zutabe imaginario horretatik badatoz, bai? 5., 4., 3. zutabeetara. Baina horrekin ez genuke pentsatu beharko, bai? Hoiek lehenengo zutabeko transmisio egingo dutenik. Eta horrek aldaketa handia ekarriko digu, eta aldaketa hori ja ikusten ari gara. Udalerri euskaldunetan ere bai, zertan ari gara ikusten? Gure gazteen artean gero eta gehiago dira etxean bi hizkuntzak jaso dituztenak. Bai? Euskera jaso dute etxean, baina ez euskera bakarrik. Bai? Etxean tarteka euskeraz egiten dute, baina ez beti. Gaitasun aldetik euskeraz ez daukate arazo berezirik, baina euskeraz bezain eroso moldatzen dira gaztelaniaz hitz egiteko. Beraz horrek, erabilerari dagokionez aldaketa handia ekarri digu, eta uste dut aldaketa handiago ere ekarriko digula. Transmisioarekin lotutako beste gai bat aipatu nahiko nuke eta migrazioarekin lotu nahiko nuke, bai? Atzo aipatu zitzaigun Euskal Herrian populazio migratzaile edo Frantziatik eta Espainiatik kanpo jaiotako populazioa 12 dela, gutxi gora bera. Nik horri begiratu nahiko nioke beste ikuspegi batetik, bai? Eta da jaiotzen ikuspegitik. Ze ari da gertatzen gure Euskal Herrian jaiotzen ari diren umei dagokienez. Ze familiatan ari dira umea jaiotzen. Eta hemen pixkat etxera begira egin dut, hau udalerri euskaldunetako datua da. Ego Euskal Herriari dagokiona. Zenbakiak ez dituzu ikusiko, baina tendentziak ikusi, bai? Hemen azaldu duguna da, 2000 urtetik aurrera, udalerri euskaldunetan jaiotako umeek ama ze nazionalitatetakoa duten. Ikusi, evoluzioa zen nabarmena den, bai? 2000 urtean, 2 ziren, Espainiako estatutik kanpo jaiotako ama zuten umeak, eta udalerri euskaldunei buruz ari naiz, ez ego Euskal Herri osoari buruz, 2tik 22 pasada portzentajea. Alegia, argi ulertzeko eran esateko, uemako herrietan azken urteetan jaiotzen ari diren umeen bostenak edo laurdenak jatorri atzerritarreko familietan ari dira jaiotzen. Horrek, hizkuntzaren ikuspegitik dauzkan implikazio guztiekin. Uste dut, kasu honetan, badaukagula etxeko lan bat egiteko, etorri berrien harrerarekin lotua dagoena, ze eskaintza egiten diegun, gure herrietara iristen ari diren migratzaileei, eta hori batez ere ikusten ari da ikastetxeetan. Ez dakit hemen irakasleak bazaudeten ala ez, baina hori ikastetxe askotan ikusten ari den errealitate bada, bai? Gure ikasleria nora aldiren aldatzen, eta ez ikasleria bakarrik, gurasoen soslaia ari da aldatzen, eta horrek mai gainean jartzen dizkigu erronka batzuk, eskolako komunikazioari dagokionez, hezkuntza komunitatean hizkuntzek izan behar duten presentziari buruz, eta hizkuntzek ari naiz esaten eta ez euskera eta gaztelania, beste hizkuntza batzuk ere badauzkatelako. Eta hor uste dut badagoela haiekin lan bat egiteko. Lan hori ez dut uste mugatzen denik euskera ikas dezatela eta kito, baizik eta hor badaude beste faktore batzuk tartean sartzen direnak. Esate baterako zein izango den, 22 ume hoien etxeko hizkuntza zein izango den. Kasu askotan badakigulako, jatorri atzerritarreko familia horiek erabakitzen dutela, beren jatorrizko hizkuntza ez transmititzea, alperrik izango delakoan, eta hain ondo ez dakiten gaztelania hori transmititzea. Pentsatuz, horrekin, beren seme alabai, favore handia egingo dietela. Bai? Eta horrek azkenean ekartzen du, nolabait, populazio masa hori gaztelania indartzeko masa bat izatea. Uste dut hor, badaukagula, bai diskurtsoetan eta bai gure jardunetan zer egina. 2040 begira hemen galderak dauzkat gehiago, teknologiak zer aldatuko duen, atzo Julek azaldu zizkigun, ze aldaketa izango ditugun hemendik eta 2040 ikusi dugu ze aldaketa gertatu diren 2000 urtetik 2022 urtera eta 2040an area handiagoak izango direla esan genezake bai, etxean izango ditugu gailu berriak, robotak, beraz, ze hizkuntzatan hitz egingo dugu gailu berri horiekin, euskaraz hitz egingo dugu haiekin, edo haiek erdera sartuko digute etxeko sukalderaino, teknologia berrien bidez etxe askotan gertatu zaiguna. Teknologiaekin lotuta uste dut aipamen merezi duela hizkuntza teknologien gaiak. Ikusi dugu itzulpen neuronalarekin, zenbateko aldaketak eta ate berriak ireki zaizkigun, baina uste dut aukera bezala arrisku ere izan daitezkeela hizkuntza teknologiak. Alegia, aukera izan daiteke, euskeraz ez dakitenekin komunikatzeko bide emango digulako, euskeraz sortzen duguna
kanpoan zabaltzeko bide bat emango digulako, baina izan dezake egunerokotasunari begira arrisku bat ere. Eta da, batek bere buruari galdetzea, nik euskera zertarako ikasiko dut gailu honekin konpontze balima naiz, euskaldunek egiten dutena enteratzeko. Uste dut, hor ere badaukagula buelta bat eman beharra. Teknologiekin lotuta hemen, pekatutxo bat egingo dut, datu batzuk aurreatuko dizkizuet, irailean UEMan aurkeztuko dugu azterketa bat ikusentzunezkoen kontsumoaren inguruan. Jakiteko, gure herrietako, UEMako herrietako gaztetxoek zer eta nun kontsumitzen duten. Inkesta handi bat izan da, 11.600 inkesta daude, datu hauen oinarrian, lehen hezkuntzatik batxilergora bitarte, eta aurrerapen gisa hemen datu txiki batzuk ekarri dizkizuet ikusteko zenolako erronka daukagun mai gainean. Bai? Hor daukazuen gazta hori, lehen hezkuntzako ikaslei dagokien datua da, eta hor galdetu diegu, azken marrazki biziduna ze hizkuntzatan ikusi duten. Ikusi zenek irabazten duen errex asko UEMako herrietan. 73%k esan digute azken marrazki biziduna gaztelaniaz ikusi dituela. 19% esan digute euskeraz ikusi dituela azken marrazki bizidunak. Bestela esan da, ETB 3-ren audientzia bikoiztu egiten du UEMako herrietan klan gaztelaniazko kateak. Eta ari gara gure 10-12 urteko umei buruz. Bigarren datua hor eskuinan daukazuena, plataformen kontsumoari dagokiona da. Eta hemen galdetu dieguna da ikaslei, azken 3 egunetan ze plataforma erabili dituzu. 3tik 2 esan dute Netflix erabili dutela azken 3 egunetan. Besteak ja nabarmen atzerago daude, Amazon 3tik 1 erabili du, Movistar Plus, EITB nahieran sartzen zaigu tartean, 10%ekin, batera erabili zutenak 18%. Datu hauek, xeagota emango dizkizuegu irailean. Eta aztertu ditugu, hemen daturik ez dut ekarri, sare sozialetako kontsumoa eta sare sozialetako sorkuntza. Gure gaztetxoek ze hizkuntzatan sortzen dituzten beraien edukiak Instagramen, TikToken, Twitchen, eta ikusi dugu sekulako desberdintasuna dagoela. Kuadrilan izan daiteke hizkuntza euskera, etxean izan daiteke hizkuntza euskera, baina TikTokera edo sare sozialetara edukiak sortzera noan momentuan gaztelaniaren edo inglesaren erabilerak gainditu egiten du euskerazko sorkuntzarena. Beraz, uste dut, hemendik 2040ra, ez dakigu Instagram eta Netflix existituko diren ala ez, baina haiek ez badaude ordezko batzuk etorriko dira ziur, eta hor ere, uste dut, badaukagula etxeko lan bat egiteko. Eta azken ondorio gisa, ikusita zein den egoera, alegia, hizkuntza gaitasunean ze bilakaera daramagun, euskaldun gehienen ingurua zein den, interesa eta jarrera nolakoa den, 2040ra begira dauzkagun aldaketa eta etxeko lanak nolakoak diren, uste dut bereziki eragin behar dugula motivazioaren inguruan. Askotan, ahaztu eta bigarren mailan uzten dugun kontua da, baina uste dut ezinbesteko aldagai bat izango dela 2040ra begira hor eragitea, bai? Azkenean, Euskal Herriko leku gehienetan, Euskal Herrian bizi diren euskaldun gehienentzat autokontziente bat izango delako euskeraz egitea, edo euskeraz ez dutelako egingo. Bai? Gu hemen usurbilen gaude, seguru asko zuetako gehienek euskera izango duzu lehenengo hizkuntza, eguneroko bizitzaren zati handien euskeraz egingo duzu, baina ez da hori euskaldun gehienen perfila are gehiago belaunaldi gazteetan. Beraz hor, behar dituzte motiboak euskeraz egiteko. Azken finean, erderaz hobeto moldatzen den, inguru erdalduna daukan, eta euskerarik gabe bizi daitekeen, ustez euskerarik gabe bizi daitekeen euskaldun batek, zergatik egingo du euskeraz. Uste dut, motivazio hori, autu hori, elikatu beharra daukagula, bestela, gertatuko zaigulako, euskeraz jakin bai, gauza bada euskera ezagutzea, beste bada euskera erabiltzea. Eta uste dut hor, motivazioaren arlo horretan badaukagula etxeko lan importante bat, datozen 18 urte hauetarako. Eta onaino, nik esateko nekana. Eskerrik asko Gari. Fin sartu da bere orduan, eta horri esker orain tarte bat daukagu publikotik edo galderak baldin baleude, esku altxa eta iratik emango dizue mikroa. Eskerrik asko Gari, oso hitzaldi argigarria eta interesgarria, eta uste argazki edo joera oso ondo marraztua geratu dela.
Bukaeratik, ez, motivazioak, baina motivazioa eta hizkuntza politika, ez da gauza berdina dian, motivazioa askotan plano kolektibo erregintzan edo ulertzen dugu, edo sustapenean, edo ez, baina behar bada, hizkuntz politikako elementu bat ere bada, baina sinpleago, hizkuntz politika orokor batetik begira, gako batzuk markatu ditzazkezu non eragin beharko genuke edo zertan. Bai, motivazio ipatutakoan uste arrisku bat badagola, eta nik uste tentazio hori askotan izaten dela hizkuntza politikatik, eta da ardura herritar norbanakoaren gainean ustea. Bai, esatea, norberaren autua da, datu hobek argi esaten digutena da, norberaren autu hori oso baldintzatu dagoela. Alegia, euskaldun batek erabaki dezake euskeraz bizitzea, segun zein den bere egoera pertsonala eta zein den bere ingurua. Alegia, askotan ur korrontearen kontra joan behar duelako euskaldunak euskeraz biziko baldin bada. Uste dut, bereizi beharko genituzkela behar bada bi planoak, gauza bada motivazio pertsonala edo autu pertsonalak elikatzea, baina horrekin batera ezinbestekoa hizkuntza politikatik autu hori elikatzeko baldintzak sortzea. Alegia, gaitasunarekin lotuta erosotasun pertsonal bat lortzea izan daiteke helburu bat, alegia euskaldunak eroso egiteko adinako gaitasun eduki dezala, motivazioa eta jarrera eduki dezala, baina hortarako baldintzak sortu behar dira. Baldintzak sortzea uste dela hizkuntza politikak daukan zeregin nagusia momentu honetan. Baldintzak sortzeari buruz ari naizenen, ari naiz hizkuntza eskubideak bermatzeari buruz. Baldintzak sortzea da euskera ikasteko aukerak jartzea, baldintzak sortzea da euskera lasai erabiltzeko eremuak sortzea, baldintzak sortzea da euskerari prestigio eta balio bat ematea bizitza publikoan, baldintzak sortzea hori dena da. Bai? Eta uste dut, baldintzak sortu behar direla esan bezala plano pertsonalean, alegia norberak izatea gaitasun eta jarrera, motivazio bat euskeraz egiteko, baina inguruak bultzatu behar du horretara. Eta hizkuntza politikak uste dut hori izan behar duela lehentasuna, baldintzak sortzea. Eta baldintzak sortzea ez sustapenarekin bakarrik, ez bultza edo ingo duten neurriekin bakarrik, baizik eta neurri egiturazko neurriekin. Eta uste dut marra gorria hizkuntza eskubideen gaia dela. Uste dut hor bereizi behar dela, eta ez dut uste askotan egiten den bezala kontrajarriak daudenik. Alegia, zuk bultzatu dezakezu motivazioa eta herritarren autua hizkuntza eskubideak bermatuz. Ez du esan nahi motivazioa bultzatuko dugunez, bueno, hizkuntza eskubideak biharko utziko ditugu. Uste dut, biak bultzatu behar direla, eta biak daudela eskutik lotuta, biak direlako erabilerarako aukerak sortzeko bitartekoak. Beste inork, beste galdera bat entzat. Nei kezkatu nauen aspektu izan dudagariko ni irakasle naiz. Eta ikusten duzu txuria dakar, urte asko dara mazkit, eta egia da realitatea asko aldatu da irakaskuntzan. Hau da, garai batean ez genitun gurasoak hain euskaldunak, jatorri zuk esan duzun bezala etxean erdera ikasi zuelako, eta beraien helburu edo asmoa zen beraien seme alabak euskaraz ikastea. Gaur egun errealitate hori oso desberdina da, hau da, gehiengo batek ikasi du eskolan euskaraz, gai da, eta jakitun da, baina nik ikusten duten desberdintasuna da, ze garrantzia ematen dioten euskarari edo beste hizkuntza bateri, hau da, baditugu guraso batzuk, kanpotik etorri direnak izan daitezke inglesak, eta bietako batek erabakitzen du bere hizkuntzan egitea eta beste inglesez, eta erabakitzen du horrela bi hizkuntzetan jardute etxean, baina erderaz eta euskalduna diren guraso horietan desberdintasuna oso nabarmena da zentzu horretan, eta gaur egun topatzen dituzu, ez dakit esaten kopurua ziur, baina portzenta handi batean bietako batek edo biak euskeraz jakitun direnik, baina euskeraz ez dutenak erakusten bere seme alabari, eta helburua beraien ikuspuntutik handa eskolan ikas dezatela. Eta hori zaila da, oso zaila da gaur egun, zeren egoerak asko aldatu du. Nik uste dut, leheno zaila genula kalean euskeraz topatzea, funtzionario asko eta errealitate instituzional asko erdalduna zelako, gaur egun errealitatea pixkat aldatu da, baina erdera pilo bat entzuten da. Gure herrian kenduta euskaraz asko egiten dugulako, orokortasunean nik erdera gehiago entzuten dekalean, eta niri hori kezkatzen hau, etorkizun batean, zuk esan duzun 6. atala edo 7. hori oso erdalduna izango da, eta nik ez dut ikusten gobernuaren aldetik hori aldatzeko asmori, nahiz orain lage berriarekin eztabaidetan ibili, ez? Nik benetan hor bihotzean minak sortzen dizkit.
Netzako gurasoekin badaukagu etxeko lan bat pendiente, eta zuk aipatu duzun bezala, guraso gehienen helburua zein da? Bere seme-alabek euskara jakin dezatela. Zenbat gurasoren helburua bere seme-alabek euskara erabili dezatela? Netzat hor dago, gako importanteetakoa, eta uste gurasoekin mezu hori nabarmendu behar dela, ze askotan egiten dugun lotura linea da, euskara jakin, euskara erabili. Baina, pendul hori bi aldetara erabiltzen da. Nik euskara ez baita erabiltzen nire gaitasuna atzendu egiten da. Nik euskara erabiltzen bali maet gaitasuna hobetu egiten da. Uste, gurasoekin hori landu behar dela. Guraso bati esplikatu behar zaiola, zure seme-alaba D eredura joateagatik horrek ez du esan nahi euskaraz sekulako gaitasun erosoa izango du. Nik gure helburua izan behar du erabilerak. Eta gurasoenak ere baita. Nik sentsazioa badaukat alde hortatik hor erlajazio bat ere gertatu dela, baina esan nuke lehen ere helburu hori zela zuko aipatu duzun hori, bai? Gurasoek zen nahi dute, seme-alabek euskara jakitea. Gero, beraiek ikusiko dute egiten duten ala ez, baina uste dut, erabilerari begira eta gaitasunari begira mezu hori landu behar dugula gurasoekin. Alegia, euskara erabiltzen ezpalin badute, hemendik 20 urtera, hemendik 25 urtera, eskola bukatzen dutenean, ze gertatuko da hoiekin. Ikasi duten euskara hori, seme-alabak izaterako, erdoldu egingo zaiera bat, euskara transmititzeko ze aukera benetako izango dute gurasoiek, guraso izan aurreko 10 urteetan euskaraz ez badute apenas egin. Uste dut hor, gurasoekin landu beharreko zehatako bat badela. Gurasoen helburu hori ezagutzatik ere erabilerara pasatzea. Oso ondo Gari, eskerrik asko. Honekin txalo bat emango dio. Beste galdera bat egon da. Vale. Kaixo, egunon Gari, eskerrik asko zu azalpen argi txukun eta interesgarri honengatik. Hor, lehen komentatu duzu hemen irakaslerik dagoen, eta bueno, ni irakaslea naiz eta nire esperientziatik hitz egin nahiko nuke. Etorri berrien harrerari buruz. Ni bigarren hezkuntzako irakaslea naiz eta ikastetxetan harrera planak egoten dira, IPI orduak egoten dira, ikasleek euskara bereganatu dezaten, euskal giroan txertatu daitezen, astean 6 bat ordu izaten dira eta talde txikiak izaten dira normalean, 8, 10 ikasleko taldeak izaten dira, eta IPI orduetan ikasleak zerotik etortzen dira munduko edozein herrialdeetatik, eta euskara murgiltze prozesu hori ez da askotan erraza izaten. Desoreka handia egon nahi da ikasturtea hasi eta otsailean eta horrela sartzen direlako, eta gero erritmo aldetik, maila aldetik ere beraien artean aldeak daude. Orduan, IPI irakaslea askotan frustratuta sentitzen da, ez ditu ikasle batzuen aurrerapenak ikusten dituelako euskarari dagokionez, baina beste batzuen ganez, eta orduan gertatzen da nolabaiteko erritmo aldetik ezin denei erantzun alizate hori. Eta hori da ikastetxetan edo egiten den saiakera edo, ordu batzuetatik ateratzen dira ohiko delatik euskara txertatzeko. Horrekin lotu da pixkat hori osatzeari behira, uste dut, bi arlotatik badagoela horrera egiteko premia umek gaitasuna eskuratzetik edo eskolatik arago. Hietako bat uste dela, harrera planaren barruan, ea gurasoi inork esplikatzen dien zertan ari garen. Alegia, guraso berri batzuk iristen dira jo ezagun Usurbilera, Usurbilgo eskolan aterrizatzen dute, inork esplikatzen die Usurbilen zergatik ari garen euskera sustatu nahian, zergatik garen hain pelmak euskerarekin, zergatik ez ditugun bilerak gaztelaniaz egiten eta pakea. Hori dena, norbaitek kontakizun hori dena egin behar dira, hemen hizkuntza gutxitua dagoela, zapaldua izan dena, minorizatua dagoena, eta hori normalizatzeko prozesu batean goazela hor, jarreren kontu ere oso importantea delako. Eta uste dut, gero gaitasuna eskuratzeari eta erabilerari begira oso importantea dela baita ere eskola eremua eta eskolatik kanpoko eremua. Anekdota bat kontatzeko aurrekoan UEMako ikastetxe baten atera zen gaia. Badaukagu herri bat, nun migrazio ehunekoa nahiko handia den, arranskune bada, 83 euskaldunak dira herri horretan,
Ze gertatzen zaigu, badauzkagu jatorri atzerritarreko ikasle batzuk, zuzenean herri hortan eskolatu direnak, euskeraz oso ondo egiten dutenak eta gaztelaniaz ondo egiten ez dutenak, baina herriko edozein dendatara ogia erostea sartzen diren momentuan, dendariak gaztelaniaz egiten dira automatikoki zergatik beren azaleko kolore ez delako txuria. Beraz, horrek erabilerari dagokionez, ume horien pertzepzioari, euskerarekiko jarrerari dagokionez, zer sortzen dut. Hori da, ez da eskolaren zeregina, hori da, herri mailako zeregin bada, eta uste dut hor, erronka bat badaukagula, eskolan egiten den lan hori nola osatuko dugu herritik. Alegia, eskolan egin ditzakegu sekulako planak, sekulako azpiegiturak, liberazio orduak eta bar. Baina gero, ume horiek egunerokoan, eskolan ordu batzuk pasatzen dituzte, baina kalean beste ordu batzuk, bai? Kaleko jendeak nola egiten di ume horiei. Alegia, usurbilen ateratzen baldin bagara eta azal beltzaraneko gaztetxo bat ikusten baldin badugu eta galdetu behar baldin badugu okindegian undagon, jendea hizkuntzatan hasten da jende horrekin hizketan. Eta uste dut hor badagola zeregin importante bat ikusita ze unekotan gauden, aipatu du jaiotzen ari diren umen laurdenak direla soslai horretakoak. Uste dut hor badagola eskolan egiten den lan hori osatzeari begira zeregin oso importante bat. Bai. Bale, txalo bat. Eskerrik asko.